Gaur, plazer handia da eta emozioz betetako une bat. Justizia eta aitortza bilatzen dugu, eta hor, urrats bat gehiago eman dugulako. Baina gaur, Concepción hemen dago. Asko kosta zaigu berekin topo egitea, eta oso emozionantea izan da. Adolforen alaba da. Concepción berak ezagutu ez zuen aitak elkartu gaitu. Eta guk, Adolforen inguruan gehiago ezagutzeko aukera paregabea daukagu orain. Deportatu eta deslai, tortura eta gudu zelai, denak iesi nora nahi. Izua zuten bide laguna eta diktadura etxai, justizia bila ernai, lurpeak izketan darrai, eta lur gainak ere